oroar balantze positiboa egiten duela EH Bilduk aste nagusiaren inguruan. Beste behin ere uste dugu argi gelditu dela parte hartzean eta doakotasunean oinarritzen den eredu hau arrakastatsua dela, eskertzea nola ez Bilboko konpartsek egiten duten lana, guk uste dugu beraie direla jai hauetako motor nagusia eta benetan aste nagusia bakarra munduan izatea lortzen duen eragilea dela. Eta nola ez, eskertzea ere eta azpimarratzea jai batzorde mistoaren formula hau, ezta? Jai batzorde misto horretan elkarlanean dihardute bai Bilboko konpartsak eta bai Bilboko udala, eta guk uste dugu eredu hori bultzatu eta sustatu beharra dagoela, ikusi dugulako azken urteotan benetan eredu arrakastatsua eta positiboa dela Bilbo askorentzako, ezta? Baita ere azpimarratzea eta eskertzea batez ere bai Ane Ortiz txupineraren eta baita Nati Obeieiro pregoilariaren lana, Nati kasu honetan ongi etorri refusiatuak plataformako ordezkaria da, beraz eskerrak ere zabaltzea plataformako kide guztiei, beraiek egon direlako aste nagusi osoan zehar ere oso presente eta Natirekin batera ekitaldi guztietan eta egia esan oso paper polita bete dute, alaitxu egon dira, jaia eta festara mandute Bilboko bazter guztietara, ezta? Beraz, gure eskerrona ere beraientzako. Guzti hau esan da ere, beste jaietan presente egon diren beste alderdi edo gai negatiboago batzuk ere aipatu nahi genituzke. Alde batetik esatea, ez direla baldintza guztiak eman eraso sexisten aurkako ohiko protokolo hori martxan jartzeko, baina hori hala izan da ere, jakin badakigu eraso matxistak presente egon direla jaietan, eta guk honen aurrean argi daukaguna da tresna gehiago jarri behar ditugula mahai gainean indarkeria matxistari aurre egiteko, berdintasun politiken aldeko apustu argia egin behar dela instituzio guztietatik eta baita Bilboko udalaren aldetik ere, gizon eta emakumeen arteko ezberdintasunekin amaitzeko eta ez hainbeste ezberdintasun horiek dauzkaten ondorioen inguruan atxekabetzeko besterik ez. Zentzu horretan, gogoratu nahi dugu Laister ezagutuko digutugula hurrengo udal aurrekontuak, beraz, espero dugu Bilboko udalak adierazten duen emakumeenganako konpromiso hori udal aurrekontu horietan irudikatzea, ezta? Beste alde batetik, azpimarratzea jai eredua baldintzatu nahi izan duten eragile eta elementu estremisten hainbat agerpen izan ditugula jai hauetan. Alde batetik, hor daukagu Begoñako igogailuan falangisten provokazioa txupinaren egunatik bertatik, eta egun batzu geroago ere Artxandan gertatu zen erasoa daukagu ere gudari eta milizianoen memoriaren kontrako erasoa hain zuzen ere. Zentzu honetan, eta guk Bilboko talde memorialistek jada eskatu duten bezala, eskatzen diogu Bilboko udalari salaketa jartzea eta eraso hauen errudunak bilatzea eta pertsona hauek instituzio moduan salatzea, ezta? Beste alde batetik ere presente egon da eraso argi bat kritika soziopolitikoaren eta adierazpen askatasunaren aurka. Eraso hau gertatu izan zen bai falangearen eta bai alderdi popularraren eta bai apezpikuaren salaketa publiko baten ostean, baita ere alkatearen adierazpen moralista batzuen ostean, eta guztiok ikusi genuen nola ontzak konpartsaren txosnako dekorazioa kendu egin zen salaketa hauen ostean, eta hain zuzen ere apezpikuaren salaketaren ostean. EH Bilduren jarrera oso argia da, hala adierazi genuen bere garaian eta hala adierazten dugu gaur egun ere. Guk uste dugu aldarrikapena eta kritika soziopolitikoa
beti egon direla aste nagusian presente, aste nagusia sortu zenetik bertatik jaiaren parte ezinbesteko bat izan da, eta guk uste dugu hala izaten jarraituko duela, naiz eta batzuek horrela izatea nahi izan ez arren, ezta. Gainera uste dugu nahiko argi gelditu dela, herritarren babesa gaur egungo jai eredua babesten, bai kaleetan eta bai beste espazio batzuetan ere. Azkenik, aipatzea ere, beste hirugarren punto negatibo baten moduan, esatea beste urte batez ikusi dugula udalak azpiegitura publikoen bitartez zezenketak sustatzen jarraitzen dituela. Ikusten dugu urterik urte nola herritarrek gero eta argiago uzten duten kaleetan zezenketak ez dituztela atsegin, gero eta herritar gehiago daudela jarduera honen aurka, eta ikusten dugu nola era berean udalak jarraitzen duen bere horretan, eta ikuskizun edo ekitaldi hau babesten duen besteak beste diru publikoarekin, ez da, badakigu aurten 40.000 euro xahutu direla zezenketeretarako sarreretan, bai PNV, PP eta PSeko zinegotzientzako sarreretan, eta baita erretiratuen elkarteentzako erosten dituzten sarreretan, ez da. Oro har 40.000 euro sarreretan, eta jakin badakigu ere plazak, ez dakigu zehazki zenbat, baina sarrerak ere oparitzen ibili direla, ez da. Honen aurrean ikusten duguna da Juan Mari Aburto alkatearen jarrera ez dela aldatzen, bere horretan jarraitzen duela, errealitate honen aurrean ez ikusiarena egiten jarraitu nahi duela, naiz eta ikusten dugun kaleetan erantzuna bestelakoa dela, ezta. Ikusiko dugu zeintzu diren emaitzak. Barkala jaunak urtero garai honetan esaten du emaitzak onak izango direla, baina gero ikusten dugu nola 2014 geroztik urteroko balantzea negatiboa den, eta guk uste dugu aurten ere, eta datuak orain arte aztertu ditugun datuak ikusita horrela izango dela. Eta guk besterik ez esatea, beste behin ere, alkateari eskatzen diogula, herri galdeketa bat bultzatzea, eta herritarrei galdetzea, herritarrak prest dauden jarduera hau, diru eta baliabide publikoekin babesten jarraitzeko. Guk uste dugu gutxi batzuen kapritxoa dela, eta gutxi batzuen kapritxo hori diru publikoarekin ezin dela finantziatzen jarraitu.